ziren, eta urtero legez Olentzen eta Marinorrekin ropan ugariak zituzten. Beti bezala opan batzuk zituzten banatzeko. Zerua, Gabonetako izanari bat zegoen. Gabonetako izana, zer da hori?
olentzero, eskatutako bizikleta ekarriko didala, kasko eta guzti. Baina ez dut oparirik eskatu haute. Nola? Ez duzula eskatu. Motoriko esordeala. Egia esan horrekin zerikusia dauka. Nire aizpa txikiak birus bat hartu du eta gaixorik dabil. Azkar sendatzea eskatu diot olentzerori. Gabonetan berarekin jolastu nahi dut eta.
Pip, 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 pip. Barkatuta zaudete eta gainean gure planeta ezabateko opari bat emango dizuet. Eta zuei paiazoa mila esker salbatzea gaitik. Aurra, berandu da, etxera behar zaitezte, eta berantzako pasako gara opariekin. Eta zu, lasai, zure eskaz eta zuko da. Eta nire baloia, itxaro! Beno, ketxera, nire lana egiteko ordua iritsi da eta. Olentzero nahi duzunean gure espazio ontzia erabilian dezakezu banaketa azkarrago egiteko. Oso ideia ona, hemendik aurrera urtero etorriko gara zu laguntzera. Historia de mi